Haupa, gaur honako 10 sokaz, estropo bat egingo du. Lehenengo gauzia, lehenengo pausua da, sokia desila. Eta horretarako, bueltak emon bizakoz, bai? Da holan goiaz soltaten bera gaukon formia, nik eskuan biltzen dutenaz. Bueno, hemen goiaz, ez eitzen gitzinaka, ja osoka egentuz, eta usten da modura, eskuan biltzen goia gitzinaka egiten. Bueno, sokien zuntz guztizak soltata ero, holan geratuko zan, da uraz guztiko du. Ondo guztitza daola, bai, eskutik askatuko du, baran sokak, da estropua etzen ditzuko da. Behin ja dana askatu deula, estropua etzen hasiko gara. On hartuko soka guztiza, da bueltak egon gotza dauz, batea, bestia zeusten dugu mitxartian. Baina hago distantzi bat edo lortu dugunean, buelti mungo du. Hau izango da propuen formia, bai? Da, on soka zati hauik hartun da, alde bat, bueltak egoten zengo gara emon zagun bueltiari, lau alde bat etxe. Bat, bi, hiru, hala. No gaula, no vuelta estropuari, beste aldiaz, beste lau vuelta, tartitan sartu. Soka tartitan sartu. Bat. Bi. Mal. Beti omi gara ikusten, tentu handiz, bai, sokien formia, bai, pasado tamendik, biltzi horaz, eta hurren gotik puntik, bai, da ja, puntu honetara helduta, bai, mal, da estropuen daukagula, bai, on korapilua. Korapilua, bueno, aitzena eta mena entzun dauganik, esaten duagola, bai, alde batera alde lehen. Bai, ez dutu birgeizei, lehenguaz, ez dela formi galduko leuke, bigarrena, bestaldera. Da honeaz ja bai, eskutuko hona. Vale, behin korapilua emon da, ematen dut bere formia, bai, usten da modura, eratzen da, soka bat izango gaza modura, borobila. Bueno, eta gero, azkan pauso modura, ondiko zirean, distantzi bat itxitza, honek sobran geratzen dagozen sokak moztu, eta hau zungo da, behin arraunian sartzen dugunean, da toleten nintzarraz, da arraunien nintzarraz, bere formia hartzen ez, txigora era, honako forma bat egizmoz.